Nutrienteak elikagaiek dauzkaten sustantzia kimikoak zeluletara pasatzen dira. Horiek nutrienteen beharra dutelako beren bizi funtzioak bete ahal izateko. Organismo batek elikagaiak hautatzeko eta barneratzeko darabilen prozesuari elikatzea deritzo. Nutrienteen ezaugarriak. Nutrienteak konposatu organikoak edo ez-organikoak izan daitezke. Nutriente organikoen ezaugarri nagusiak dira gehienbat karbonoz osatutako molekulak direla, izaki bizidunen osagai direla. Gluside multzoan eraskotako sustantziak daude, batzuk disolbagarriak dira uretan eta beste batzuk aldiz uretan disolba ezinak. Gluside bakunak edo azukreak. Gozoak, zuriak eta disolbagarriak uretan, adibidez, glukosa, fruta eta eztia edo galaktosa esnea. Gluzido konplexuak edo polisakaridoak ez dira gozoak, ez da uretan disolbagarriak ere. Adibidez, amidoiak, egoskariak, zerealak eta tuberkuluak edo zelulosa, barazkiak. Gluzidoen funtzio energetikoa da batik bat. Horren adierazle glukosa da zelulek erabiltzen duten gluzido nagusia. Lipidoen berezitasuna uretan disolbatu ezina da. Lipido konplexuak giro tenperaturan solidoak direnei koipeak deritze, eta egoera berean likidoak direnei olioak. Adibidez, koipeak gurina urdaila, edo olioak oliba, arto olioa. Lipido bakunak adibidez kolesterola, haragia, gazta eta arrautzaren gorringoa. Lipidoen funtzio nagusia energetikoa da, gantziunetako zeluletan metatzen baitira. Proteinen bereizgarria da soluzio koloidalak eratzen dituztela, hau da, inguru urtarretan, partikuletan, sakabanatzen direla. Proteinen funtzio nagusia egituratzailea da, adibidez, ovoalbumina, arrautzaren zuringoa, kaseina, esnea. Vitaminak lipido edo proteina jatorria duten konposatuak dira. Vitamina liposolugarriak lipidotan disolbatzen dira. Adibidez, A bat, vitamina, arrotzaren gorringoa, gurina eta barazkiak. Vitamina hidrosolugarria uretan disolbatzen dira. Adibidez, C vitamina, fruta batik bat laranjak. Vitaminen produzio metaboliko asko erregulatzen dituzte. Elikagai ez-organikoen osagarria da izaki bizidunen naiz materia bizigabearen osagai izatea. Ura sustantziarik ugariena da izaki bizidunengan, eta ezinbestekoa bizia garatu dadin. Ura funtzio egituratzailea eta erregulatzailea da. Gai mineraletatik, nutriente organikoetatik eta uretatik baino askoz kantitate txikiagoa behar dugu. Adibidez, kaltzioa, esnea, jogurta, gazta, frutu lehorra eta egoskariak. Fosforoa, haragia, arraina, esnea eta egoskariak. Burdina, gibela, haragiak, oroar eta arrautzaren gorringoa. Gai mineralen funtzio regulatzailea eta egituratzailea da. Nutrienteen balio energetikoa. Badakigu bizi funtzioetarako eta eguneroko jarduetarako energiaren beharra dugula. Energia hori nutriente batzuetatik baino ez da hartzen, batez ere gluzidoetatik eta lipidoetatik. Nutrienteen balio energetikoa adierazteko energia unitate hauek erabiltzen dira. Kaloria, kilokaloria eta kilojulioa. Kilokaloria bat 1000 kaloria dira. Kilokaloria bat 4,184 kilojulio dira. Eta kilojulio bat 0,229 kilokaloriak dira. Nutrienteen balio energetikoari dagokionez, gluzidogramu bat 15,75 kilojulio dira. Lipidogramu bat 38,91 kilojulio dira. Eta proteinagramu bat 17,57 kilojulio dira. Elikagai taldeak. Elikagaiak nutrienteak dauzkaten gai naturalak edo eraldatuak dira, baina nutrienteak ez ezik, elikagaiek badituzte beste sustantzia batzuk ere, berezko kolorea, usaina, zaporea eta ukia ematen dizkietenak. Elikagaiak irizpide desberdinen arabera sailka daitezke, jatorria, dauzkaten mantenugaiak eta horien funtzioa. Onespen zabalena duen sailkapenean elikagaiak B nutrienteen arabera multzokatuta daude. Irizpide horri jarraituz, elikagai talde hauek bereizten ditugu. Lehenengo taldea. Esnea eta esnekiak. Aberatsak dira batez ere proteinetan eta kaltzioan. Bigarren taldea. Haragia, arraina eta arrautzak. Proteinetan aberatsak. Hirugarren taldea. Tuberkuluak, egoskariak eta fruitu lehorrak. Gluzidoak eta proteinak dauzkate gehien bat. Laugarren taldea. Barazkiak. Vitaminak eta gai mineralak dauzkate. Bosgarren taldea, fruta, vitaminak eta gatz mineralak dauzkate. Seigarren taldea, ogia,
pasta, zerealak, azukrea eta gozokiak. Gluzidoak dauzkate batik bat. Eta 7. taldea koipeak, olioa, urina, lipidoak dauzkate.